Egunon eta ongi etorri bigarren, kafera gaur urteko egunik beroenetakoa izango dugu, beraz mesedez, kontu zibili. Bizkaiko kosta, Arabako erdialdea, Ebrondoko eskualdea, Gipuzkoako barnealdea, hainbat zonaldetan abisu horia ezarri duten muturreko temperatura oso altuengatik. Temperatura maksimoak 37 gradu ingurukoak izan daitezke toki batzuetan. Beraz bai, uda heldu da. Eta horrela, iritsi da ekainaren amaiera. Denboraldiaren amaiera dastatu dezaket jada. Ostiralean, azkeneko saioa izango dugu. Eta ondoren... Turra! En la playa y con honores enterramos los relojes, funeral por el despertador. Luego en un corcel ciclista damos vueltas a la isla y no hay podio para el vencedor. Escribieron nuestros nombres con brochazos blancos y al revés, igual que en Tourmalet, lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj en brazos del sofá. Tira bai egia da, Frantziako turra kontatuko dugu naiz irratian, baina txirrindularitza txapelketa hasi arte, txapelketa da Frantziako turra inigo. Txapelketa ditu dakioke? Bai. Txapelketa, garraro egiten zait. Frantziako turra txapelketa. Lehiaketa. Bueno. Normalen txapelketak ziklismoan deitzen zaie nazio txapelketei. Edo estatu txapelketei. Banikien, nik zerbait zegoela. Baina, bueno, txirrindularitzarekin hasi aurretik agian parranda egin dezakegu, ikote. Zer moduz da zuen herrietako festak, ze ikusi dut, asteburu honetan gure entzule asko parrandan aritu direla. Bai, batzuk lekeition ibili dara, adibidez, 8 arrantzalek eutxitako kutsaren gainean aritu zen Olatz Maruri kaxarranka dantzatzen. Bigarrengoz, emakume bat izan da dantzaria, duela 2 urte, ane bere aizpak egin ostean. Kostaldera joan zaigu festa, bai, Ondarruko zapatu azule ere ospatu zuten larun batean, egitarau potoloarekin, goizetik, Dina martxa, Dina Bilbauren omenez. Artisa bazoka Radixu irratiaren kaleko emanaldia eta nola ez, Xabi Solano. Eta biztu xurradixu pasakoro geu bixok hauin injulin blo eta geixalo bailau ezakaron gelditu da izure pentsatzen zeixure esan gero ez abisa ez dezule seguru nada zeuri benbarurate aiako Baina horiek dagoeneko pasa dira eta ezin dugu denboran atzera egin, beraz. Zergatik ez ditugu gaurko festak aipatzen. Irunen egun handia dute, San Martzial eguna. Bakizu zein ordutan hasi den egitaraua? Goizeko 4etan, alboradarekin, 4etan? Baina dakizuen bezala alardea izan ohi da gaurko protagonista aurten gainera berritasun batekin dator. Alarde parekidea pixkanaka handitzen ari da eta aurten konpainia berri bat izango du. Meaka Irungo auzorik zaharrenetakoa da, baina orain arte ez du lekurik izan alarde parekidean. Hala ere, oraindik gehiago izaten dira alardez parekidean parte hartzen dutenak. Iaz 6.800 soldadu izan zirela dio alarde tradizionalaren juntak, 5.500 inguru zirela dio alarde parekidearen juntak, eta alarde parekidean berriz 2.200 herritar inguru izan ziren. Eta hoxe beraz, eguneko efemeride nagusia, 1987ko ekainaren 30ean, duela 28 urte, Irungo alardean emakumez eta gizonez osatutako konpainia batek lehen aldiz hartu zuen parte. Alardearen batzarrak boto gutxigatik hala onartuta, konpainia misto bat osatu ahal izan zen alardearen gainerako konpainien atzetik joango zena. Gizonezko ez soilik osatutako gainerako konpainiek planto egin eta alardearen ibilbide tradizionaletik kanpo desfilatu zuten. Eta horrela, konpainia mistoak Irain eta Mehatxu artean egin zuen bidea. Aurreko urtea erabakigarria izan zen. Mertxe Trantxek honela kontatzen du garai hartan gertatutakoa. 1986ko maiatza beldurgarria izan zen, asko maite gintuzten batzuek edo txikitatik ezagutzen genituenek lagunak zirenek, bapatean ez gintuzten agurtzen edo iraindu egiten gintuzten.
beldur fisikoa batipat 1986ko ekainaren 30 sentitu nuen. Zer da narratxa hemen da zer da elegantea, zenek esan behar dizu hain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein da erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbean zakorma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan. Efemeridei begira ezin esan ekainaren 30 lasaia izan denik historikoki Irungo gertakari zaratago beste bat topatu dunik hemerotekan, duela 51 urte Donostien gertatutakoa. 1984ko ekainaren 30 istilu oso gogorrak izan ziren Donostian manifestarien eta Espainiako poliziaren artean. Preso eta refuxiatuen aldeko mobilizazioa deitua zuten Amnistiaren aldeko batzordek. Gipuzkoako gobernu zibilak deialdia debekatu egin zuen, baina milaka lagunek egin zuten deialdiarekin bat Donostiako kaleetan. Polizia operazio handiak hasieratik egin zien eraso manifestariei, eta hauek hiriko erdigunean barrikada altxa, ibilgailuak gurutzatu, harriak bota eta gutxienez autobus bat errezuten. Kaos nabarmena eraginez hirian zehar hainbat orduz. Hainbat zauritu eta atxilotu izan ziren. Zora gozpena, sentimos nosotros molestia, zure segurtasunerako ari garanean, Euskal Herri osoaren segurtasunerako, estamos trabajando por su seguridad, por la seguridad de todo el pueblo vasco. Muchas gracias, muchas gracias, muchas gracias. Eta hemerotekako beste albiste latz bat gaur 30 urte bete dira Rosa Zarraren eriotzetik. 1985ko ekainaren 30ean Rosa Zarra Donostiarra 58 urterekin zendu zen ertzaintzaren gomazko pilota batek jo eta 8 egunera. Donostiako alde zaharrean jaioa eta Amarako bizilaguna Rosa Zarra Donostiako Anoeta estadioaren ingurura joan zen mobilizazio batean parte hartzera, istiluak izan ziren ertzainen eta manifestarien artean. Istiluak baretzean bi ertzain Zarra eta beste pertsona batzuk zeuden txokora hurbildu ziren eta gomazko pilota bat jaurti zuten, Donostiarra sabelean joz. Familiak salaketa jarri zuen ertzaintzaren aurka, baina 3 hilabete geroago artxibatu egin zuten. Eta aurten, hil eta 30 urtera lakuak aitortu du Rosa Zarra ertzaintzaren pilotakada baten ondorioz hiltzela. Azaldu dutenez, lakuako balorazio batzordeak egiaztatu du, ertzaintzak gomazko pilota 6 metroko distantziatik jaurti zuela, eta heriotza eragin zioten zauriak eragin zizkiola. Igande gaueko azken autobusean zoazela, etxeako ospelak dira, eta kalea goibela telediarioko gizonak, ez du jakin nahi. Gaur arratxean izan dako abentura, ez tristetu gehiago gizontxo. Begira, hau ere ez da azteko modukoa. Egin egunkariaren azal zaharrak begiratzen ari nintzen eta 1979ko ekainaren 30ekoak hala dio. La policía atropelló y mató a una anciana. Errenterian gertatu zen, 78 urteko Teodora Sánchez kalean zebilen Nafarroa etorbidean. Kontrako norantzan zijoan poliziakotxe bat azkar batean agertu zen manifestazio bat gelditzeko asmotan eta emakumea jo zuten. Donostiara eraman zuten ospitalera, baina hil egin zen. Emakumearen heriotzak tentsioa areagotu zen. Poliziaren eta herritarren arteko liskarrak gogortu egin ziren, eta poliziak gomazko bolak eta kelatak bota zituen. 35 urteko beste herritar bat ere ospitalera eraman behar izan zuten zaurituta. Bilauak edo eroiak esango du historiak, epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak. Espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitziak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria.
edari horiekin hainbat telesail edo pelikula egin ditzakegu, baina gaur beste batzuk proposatuko dizkizuegu puri-purian tartean. Bai, egia esan hondartzan edo igerilekuetan egoteko moduko eguraldia dago, baina babesa behar badezu, Zinema aretoak nahiko freskoak izan ohi dira. Orioko Zuegan zentroaren inguruan hitz egiteko Ainara Manterola elkarrizketatu dut eta emakume eta kirolaren inguruan dituzten proiektu interesgarriak kontatuko dizkit. Eta aspaldi honetan ez dizuet artelanen inguruan hitz egin, badakizue asko gustatzen zaizkidala artelanen lapurreta, desagerpen, zahar berritze kontuak, gaur azken hilabetetako hainbat albiste ekarriko dizkizuet. Oskar Vitoriarekin azirkarte proiektuaren inguruan arituko gara, zirko inklusiboa, Araban. Aizu entzuleok, ekainak azkena du gaur eta asteleena da. Saiatuko gara, oiuriri azaltzen, nola, jakin, hilabete batek zenbat egun dituen. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin entzuleok, Goiuri Ezeizarandi egunon. Izketan ari zaizuena Uiñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1011 garrena du, goizak 10 eta 18 minutu, ekainako 30 eta gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat, egiteko asmotan ongi etorri guztioi. Naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Badaki urata area bereizten emaria ez da mirari lorpenik ez da muturrekorik gabe eta salbatu duten urtentek ito nahi badute aurpegia busti beti eskerrunez jada egarriak ez du inoiz gati bat. Goizeko 10 eta 20 minutu entzuleok hemen gara indarrez eta gogo zuekin bigarren kafe hartzen jarraitzeko, urteko ez denboraldiko azken bigarren kafetakoa izango da, eta beraz gogoz dastatuko dugu eta nik agian bi beharrean gaur 4 kafe hartuko ditute beharra ere hor dagoelako. Gorkak dio, juhu, egunon, gora turra, opa irukote, nik bi maite ditut. Bat maite dut larun batean, ekainaren 28an festa izan genula Legazpiko gaztetxeen eskerrik asko, Legazpiko asanblada feministari eta dantzain eta arrotasun galtzerdik lortu. Eta beste maite duta orain dela 10 urte kantugiro abestu genuen kantugiron abestu nuen, arratsalde honetan, ostras, kantu mitiko, Ta saio hortan, jokien Pinatxo Gaztea zeon, Zumarraga festetan gaude eta atzo Tatxers zeona. Edita Brokosek egunon, ostiralean arrotasuna Madriden. Tope dabil hemen jendea eta posten gara. Uztailaren atariko honetan. Guk ere gure maite dutak elkarbanatuko ditugu zuekin, eta lehena June Romatet Ibargurenek elkarbanatuko du. Nire maite duta da maite detela telesail batean ikustea pixkat errepresentatuta zure burua, baino ez alderdi fisikotik edo gehiago
pertsonaia hori nola sentitzen den edo zer garapen daukan ikusteko momentuan. Eta egia da, justu nire lagunik honenarekin aurrekoan aipatzen nula, biek ikusi genuen telesaia honen 3. denboraldia, da Ginny and Georgia telesaiaren 3. denboraldia, eta biak egin genuela refleksio berdina, zela pertsonaia honen inguruan oso gutxi ari da hitz egiten jendea sareetan, eta azkeneko denboraldi honetan eukidun, prozesua da oso gogorra ikustea, nerabeen artean gertatu daiteken, nerabe edo gazten artean gertatu daiteken prozesu bat dena eta gutxitan aipatzen dena, eta asko gustatu zait hori ikustea horre representatuta, eta hori da nire maite dut. Ze ona. Beleren basamortuan joan den ostegunean argitaratu zuten, azken hilabetetan bira betean murgilduta, ez Beleren biran, baina Beleko arima nolabait aritu da Fermin Muguruzaren bira horretan, bai Lider Nando eta baita Iñigo Etxarri bera ere, baina beste beletarrak ere ibili dira lanean, hain zuzen ere Sara Alonsok Nileko abeslari denak, kaleratu duelako azken aste honetan ere, euren azkeneko, aurrerapen kantua, nolabait euren azkeneko singela urrengo diskoaren aurrerapen kantuare badelako. Ezer, zor nahi. Bizitzan zerbait ekin duzu, neurtu alduzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan egon dena hautsi zarenean. Zu bueltan ezer, zu berari zer hautsata area. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Nire maite duta da gaur goizan ere lankidei sekretu bat aitortu diedala, eta ez dutela barrerik egin, eta laguntzen saiatu direla, eta orduan entzulei kontatuko diet sekretu hau. Ados. Kontua da, nik ez dakidala inoiz, hilabete bakoitzak zenbat egun dituen. Hau da, orain esaten didazu, ekainak zenbat egun dauzka, 30 edo 31. Nere bizitza jokoan balego, enitzake ausartuko erantzutera. Ze, ez dakit zer gertatzen dut, eta pentsatzen dut izena edukiko duela honek, denak dauka izena, ez? Dislexia balin bada ezkerra eta eskuina ez desberdintzeak, badago baita diskalkulia zenbakiekin horrela arazoak izaten dituztenek, seguro izen bat baduela honek, baina... Diskronologia. Diskronologia izena du? Behi geni ezaioke. Bale, gustatzen zait. Kronologia da zientzia bat ikartzen duena datazio sistemak, datak, gertakari historikoak eta hauen ordena. Beraz, esan dezake kronologiarekin. Claro, baina gero ez, ze jartzen dizkidazu gertakari historiko batzuk eta esaten didazu jartzeko, kronograma batean, zer gertatu zen lehenago, eta nahiko ondo moldatzen naiz. Ja, daukezu diskalkuliaren adar bat. Baina soilik da... Diskalkulia kronologikoa. Baina orduarekin ez zait gertatzen. Bueno, boste xola, ez diogu izena jarri behar, ez da beharrezkoa. Baina egia da, aitortzen dizut, gertatzen zaidala, eta ikasten dudala, eta gero segituan aztu egiten zait, eta Junek esan dit, baina badago hemen trikimailua dala eskuekin ez, eta begiratu hemen, eta horrela, bai. Baina gero, aztu egiten zait, nahastu egiten naiz, blokeatu egiten naiz, eta hori aitortzea dator nire 31 urte dauzkat. Goiuri da nire izena, eta ez dakit, hilabete bakoitzak zenbat egun dituen.
Goizeko 10:26 eta... Eta zuk? Bai, banoa. Ah. Ze uste duzu? Pentsatzen nuen esan bertzen nuela, goizeko 10:26 eta bagoaz aurrera bigarren kafearen Bai, ni ere. 1011. saioarekin. Badaukan ere maite dut. Aspaldi eiki zara Uean utzi duzu izara Larun bat gauean, blues kontzertu zoragarri bat, Sean Pittmanen blues kontzertu bat gozatzen ari nintzela, mugikorren sartu nintzen eta Instagramen ikusi nuen, hainbat jenderen historiak ikusi nituen. Eta historietan oinarrian ikusten zen pantaila erraldoi bat. Eta publikatu nuen nik ere story bat, esan ez. Ze guapoa kontzertuk pantaila erraldoietan ikustea. Barkatu, esan behar nuen. Eta norbait ofenditu zait, konfiantzazko jendea ere, baina pentsatuz igual bere historiagatik edo jartzen nuela. Ez nator Bilboko herrioan larun batean egindako kontzertua kritikatzera. Uste dut bere kabuz kritikatzen den kontzertua dela. Baina bai esan nahi dut joan den ostiralean aritu ginela, hemen lutxegiarekin bira kulturguneak, etorkizunean orain arte manduen programazioa emateko zailtasun edo ezintasunaren inguruan aritu ginela, Endaiako Borderline edo Kasita Irunen edo Silozibe Hondarribian bezalako leku autogestionatuetaz aritu ginela, Tolosako 3 tabernaz eta Arabako Parralezkenoan aipatu, baino Gasteizen ere programazio sendoa egiten duen leku horietakoa da. Eta aritu ginen hausnartzen zer gertatzen den diru publikorik gabe eta babesik gabe gure programazio kulturala eta gure kontzertuak sostengatu behar dituzten leku hoiekin. Eta uste dut erabat argigarria izan zela. Bilbon, larun batean gertatu zena, baina duela aste batzuk Beken Izarok eta duela aste batzuk gehiago Beken ETSek eta duela aste batzuk gehiago Nafarroa Arenan Zetakek eta duela aste batzuk gutxiago Anoetako estadioan Ferminek eta beste hainbat adibide jarnitzake. Eta berdin du, euskal talde bat bada, euskal estena elebiduneko bakarlari bat bada, edota gazteleraz kantatzen duen talde bat baldin bada. Makroak kalte egiten du. Eta uste hori buruan sartu behar dugula behingoz. Ze egun hauetan, eztabaida hauetan, suertatu zait, eske gauza batek ez du besteak entzen. Eta, esan nahi nuke, hor uste dudala osnarketa bat egin behar dugula. Hain zuzen ere, batak besteak entzen duelako. Eta kultura makro eta mikroren artean diglosian ezin dugula sinistu ez badugu sinisten elkarbizitza linguistikoan beste gai batzuetarako. Eta espainolak euskara gutxituko duen bezalaxe, euskara hegemonikoa ez bada, eta hori ulertzen baldin badugu ezin dugula imaginatu kultura txikia, kontzertua behar den tokian, makrokontzertuetan, 100 eta 100.000 diru publiko xautzen ari bagara, pantaila erraldoi batean, zure mugikorrarekin, bideo bat grabatu eta sare sozialetan elkarbanatzeko. Eta hemen ardura, sistema publikoarena bada, noski, baina gurea ere bai, makrokontzertu horiei babes ematen ari garelako, gurea ere bai, makrokontzertu horiek programatzen eta sortzen ari garelako, beharrezkoa bailitzan. Eta makrokontzertu horietan dagoen helburu bakarra, eta sentitzen dut haien gordin esatea, kapitalismoa da. Inork ez du makrokontzertu bat egiten pentsatuz, soinurik onena edo ikuskizunik onena izango duela. Jendeak egiten du makrokontzertu bat, sarrera asko saltzen direlako eta kolpe batean diru asko egiten delako. Eta gero etorreko gara, baina pantaila erraldoiak eta... pantaila erraldoiak dira. Ezin ikus daiteken kontzertu bat ikusteko asmatzen dugun zerbait. Baina honek ezin du izan, oinarria honek ezin du izan gure kulturaren erdigunea. Eta zoritxarrez, gero eta erdiguneago dago. Beraz, osnorketa elkar banatu nahi nuen, inor ez dadila sentitu interpelatuta joan den larun batean Arde Bogota, edo Amaia, edo Inigo Etxezarreta bakarka ikusten aritu bazen Bilbon. Ez dut horren kontra ezer berezi edo zehatzik adirazi nahi. Bai horren kontra mugimendu eta joera oso baten barruan, eta mugimendu eta joera oso horren barruan beste bat artista, beste bat historia eta beste bat ikusle. Hori balimada nahi duguna, hori izan dadila. Baina buruan euki behar dugu, ikusten ari garen artista horiek egon zirela, leku autogestionatu eta txiki horietan euren lehenengo diskoarekin,
akaso bigarrenarekin ere bai, urtetan plaza txikitan jotzen, antzoki txikitan jotzen, eta eurak egon ezpalira, gaur, elitzakela horrelako artistarik egongo. Beraz, errespeta ditzagun tempoak, errespeta ditzagun tamainak, errespeta ditzagun proportzioak, eta utz dezagun behingoz, makroa ikaragarri guaia balitz bezala saltzen. Ze ez da, zuen kontzertu esperientziarik onena ez da makro batean izan. Eta izan baldin bada, akabo musika. Goizeko 10:32 minutu, bigarren kafe hartzen jarraituko dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611 411 868. Itxibegiak, Jon eta Inigo, ariketa bat egingo dugu. Ikusten zaitut Inigo ez dituzula begiak itxi. Baina, bueno, Jonek kaso egin dit, eta... Ikaso ingo. Barkatu, Ea nola niosun nik, zurek idoia jarraitzea, irrati realizazioa egitea eta begiak itxita ugitzea. Ez, begira, musika jarri dezu, jarrita dago, volumen horretan ondo dago, pero 5 segunduz begiak itxi. Eta irudikatu, Avon ibaiaren ondoan zaudela. Bertan dagoen antzinako bainuetxe batean. Bristolen, Inglaterran. 1782 eta 82 da, eta bainuetxea bizitzazera joan zara. Inguru marietan zabiltz paseatzen, eta lainoak agertu dira. Ura ere, nahasten hasi da, giro aizetxoa topatu duzu, lasaitasunaren ordoz. Begiak iriki ditzakezue. Kokatu zaretean? Fresko, ez da? Hemen baino. Hemen baino hobeto. Horixe irudikatu zuen The Rising Squall izeneko arte lanean J.M. Turner margolari gazteak. 1782 eta 82an, 17 urte baino ez zituenean margotu zuen arte lan hau. Britainiar paisaiaren esentzia gorena atzemateko irrikaz. Nortasun artistikoko obra handi bada. Zalantzari gabe, Turner nerabeak ez zituen bere garaikideak imitatzen, gainditu egiten zituen. Beste artista batzuek garai horretan natura lasaitasunez irudikatzen zuten bitartean, berak mugimendua, indarkeri atmosferikoa eta paleta ilun eta emozional bat aukeratu zituen, ekaitz piktorikoen sortzaile gisa heldutasuna iragartzen zuena. Eta hala ere, funtsezko artelan hori, 150 urte baino gehiago egonda desagertuta. Gaizki katalogatuta, akuarela batekin astuta, oker egotzita, bilduma pribatuetan ibili izan eta Tasmaniaraino ere iritsi zen. Han, 1858an erakutsi zuten azkenekoz. Eta geroztik, galduta. Nola da posible? Egin dezagun bidea. Hasteko badakigu Robert Nixon izeneko apaizak erosi zuela artelana. Ziur aski adituek diote berak enkargatuko ziola obra Turner gazteari. Nixon laguna zen eta Turnerren lehen mezenasetako bat izan zen. Bereziki lagundu zituen margolariaren lehen esperimentuak olio teknikarekin. Gerora, artelan hau Robert Nixonek erositakoa Tasmaniako galeria batean erakutsi zuten, eta esan bezala ondoren desagertu egin zen. Adituek Turnerri eskainitako obituarioetan idatzitako aipanemenen bidez baino ez zuten artelan honen berri. Horregatik, orain arte artistak erakutsi zuen lehen oliopintura Fisherman at Sea izeneko bat zela uste zuten. Beraz, artelan berri hau agertu denean, dena aldatu du. Aurkikuntza honek erregistro historikoa zuzentzeaz gain, Turnerren ambizio goiztiarrari eta oleoarekin duen trebetasunari buruzko ulermena zabaltzen du. Sotheby's enkantetxeko espezialista batek, Julian Gascoignek, zera adirazi du, Turnerren obra goiztiarrari buruz dakigunetik edo genekiela uste genuenetik dena aldatzen du honek.
Kontua da, 150 urte inguru desagertuta egon ostean, iaz Londresko The Witch enkante etxean salgai jarri zutela. Baina, bertan esan zutela, Julius Caesar Ibbotson margolariaren jarraitzaile batek egindako artelan bat zela, eta 600 euro inguruko prezioa jarri zioten. Azkenean, 400 eurotan saldu zen. Baina erosi ondoren, hasi ziren, zahar berritzen, garbitzen, erosi zuenak, etxean jarri nahi zuen, erakutsi nahi zuen, dotore, eta garbitzen hasi zenean konturatu zen Turnerren firma zuela, eta ordan adituek lana aztertu zuten. Eta zer gertatu zen? Bai, artelana Turnerrena zela, baietz, Turnerren lehenengo obra zela, eta bai, 400 eurotan saldu bazen ere, bihar jarriko dela enkantean, 300.000 euroko prezioan. Zer iruditzen zaizue? Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Sotheby's for our summer Old Master Evenings painting sale. Welcome to all of you. And it is a great pleasure. I'm Harry Dalmany. I'm your auctioneer tonight. Before we start, I'm just going to read you the conditions of business. I'm sure you're all familiar, but let's hear it again. As noted in our conditions of business for buyers, everything is sold under the authenticity guarantee and on an as-is basis. Horrelako zerbait gertatuko da bihar, hau Sotheby'sek pasaden urtean egindako udarako enkantea izan zen, Ingalaterrako margolariei eskainitakoa, eta bihar egingo dute aurtengoa, eta biharko honetan Turnerren artelan hau egongo da salgai. Egia esan, entzulei aipatu behar diet, interesa izan ezkero, bitxia dela ikustea eta bideo asko daudela sarean, Sotheby's jarrita, enkanteak ikusten direnak, eta horrentxe entzun dugun honetan, aipatzen zuten ez, lehenengo arauak aipatzen dituzte, eta segituan hasten dira saltzen. Pelikuletan bezalaxe, berak esaten du artelan hau daukagu, 300.000 eurotan jartzen da salgai, zeinek eskainiko du gehiago, eta orduan hasten dira, eserita daudenak eskua altxez, eta esan ez, 320, horrela, iritsi arte ez dakigu, biharkoa zenbatean salduko den. Baina ez esan, ez dela bitxia, duela urte bete, 400 eurotan saldu zena, bihar salgai jartzea, 300.000 eurotan. There's golden moon as the wind blows through the strings of old, like the violins that heard it all. On these bridges that were made to fall. Baina egian, ez dakit, 18. mendeko artelan bat zaizuen beste interesatzen ez, agian Warhol gehiago gustatzen zaizue? Iune. Agian gehiago ezagutzen dugu. Hori da, a ber, eta pixkat jarrigarriagoa da ez, oso... Jarrigarriagoa. Bai. Euskal Zaindiakon hartzen du itzori. Jarrigorri za, pero. Eta asko ikusi dugu, baina nik ez dakit aldatuko nuke. Orduan, inigo zu bihar Londonera, Sotheby'seko enkante etxera, eta Junezu, Warhol gabe geratuko zara, ez balin bazara behintzat, zakarrontzietan bila hasten. Kontua da, desagertu egin dela Warhol bat. Herbeheretako Masortz herrian gertatu da. Administrazio berrantolaketa baten ondorioz, udal bulegoen birmoldaketa gisa hasi zena, galera konponezina bilakatu da. Izan ere... Hace eufemismo festa, Administrazio berrantolaketa bat, udal bulegoen birmoldaketa, eta galera konponezina. Ez que hori gertatu da? Zer egiten dizu? Osa, ez dute lapurtu. Ez, pentsatzen zen. Zakaretara bota dute, konturatu gabe. Kontatuko dizotze gertatu den. Hainbat artelanen artean, bazegoen Beatriz erreginaren serigrafia bat, Andy Warhol ospetsuek egindakoa. Eta kontua da, zaurretara bota zutela Masortzeko udaletxeko eraberritze lanetan. Hala ondorioztatu du udalerri nederlandarrak berak egindako ikerketa independente batean. Txostenaren arabera, piezak desagertu egin dira, orduan ze gertatu da inogu eta etzen eufemismo bat. Uden eta Lander bi herri ziren. Eta bi herri horiek elkartu egin dira, Euskal Herrian ere izan ditugu. Uden Landern? Ez, Masortz izan ditugu. Masortz, ja. Izen aldatu diote. Uden eta Lander elkartu egin dituzte,
2022ko urtarrian izan zen hau, eta Masortz udalerri berria osatu zuten, eta orduan beraz, esan bezala administrazio berrantolaketa bat egin behar zuten, eta udaletxean ere obrak egin behar zituzten, bi udalerri izatetik bakarra izatera pasa zirelako. Hortxe ari ziren antxe langileak, gora bete igeltxeroak, margolariak, arotzak denakan bueltaka, eta antza denez ustekabean bota zituzten tamaina handiko hondakinekin batera 46 artelan. 46. Eta horietako bat, Warhol bat. Egizu gainera, ze esan duen udalak duela aste pare bat? Prentxagoar bat helarazi die bertako edabidei esanez, badakigu ez ditugula obrak berreskuratuko. Pena bada, bereik onartzen dute, galduta daude, bota dituzte zakarretara, pentsatzen dut, agian ja suntsituta egongo direla, birziklapen zentro batetik pasako zirela, eta orain, ez dakit zer izango direla, baina desagertu egin direla. Gainera, esan dute, gertatutakoaren erantzukizun osoa bere gain hartzen dutela, baina ez dutela txosten osoa argitaratuko ikerketan zehar elkarrizketatutako pertsonen pribatutasuna babesteko. Pentsatzen dut, elkarrizketatu dituztela igeltxeroak, arotzak, bertan lanean aritu diren garbitzaileak, eta beraien pribatutasuna babesteko txostena ez dutela argitaratuko, baino onartzen dutela, akats bat izan dela, eta gainera, ondare artistikoaren kudeaketan egin dutela segulako hankasa hartzea. Hori onartu dute, hartzen dutela konprobisoa, orain dauzkaten beste artelan guztiak erregistratzeko, biltegiratzeko, kontserbatzeko, eta segurtasuneko jarraibideekin aurrera egiteko. Ze herritarrak oso haserre daude. Nire haserre egongo nitzake, egia esan, nahiz eta ez den zurea, zuk herrian Warhol bat balin badaukazu, ez? Warhol eta beste hainbat artelan, ze 46 artelan izan dira gutxi gora bera, eta desagertu egin dira, eta ez laportu egin dituztelako, baizik eta zakarrontzira bota dituztelako, esango diazu, pena badela. Beraz, badaukagu, 150 urtez, desagertuta egon den artelan bat bihar salduko dena. Desagertuta ez zegoen bat, baina zakarrontzira bota dutena. Ze historia gustatzen zaizu gehiago? Eske zakarrontzira botatzeak ematen doa inbesteko pena. Eta malaletxe puntu bat, ez? Aserre puntu bat. Zeinek hartu du, eta esan du, ondakin guztiekin batera botako. Zeinek okurritzen zaio hori egitea. Hori da nire, ez? Tristea da oso, baina horixe kontatu nahi nizuen, ze, esan dizut, gustatzen zaitela, lapurreta historiak, zarberritza historia gustatzen zaizkit, eta Sevillako Makarena Ama Virginaren historia ekartzekotan egon naiz, baina gero pentsatu dut, aian OBZ oraindik jendea antxe Espainiako hegoaldean triste dagoela, eta negarrez dagoela, eta gaia agian arantzatxuia zela, eta orduen, hemen txenator, bi gaia hauekin. Beraz, entzuleren batek interesa balu, bihar, Sotheby'sen, Londresen, baina online ere egin dezakezu zuek zuen ekarpena. Jarraitzen bali, sotheby's.com uste dutela elbidea. Bertan sartu eta bihar nahi balin baduzue, norbaitek soberan balin badauzka 400.000 euro, Turnerren lehen artelana eskuratu. Prezioa abiatuko da 300.000 eurotatik. Hori da. Gero hortik aurrera gertatzen dena gertatuko da. Ze gertatuko da. 400.000 eurokin igual enkantearen lehenengo kolpeak bakarrik joka ditzen ezu. Hori egia da, baina, tira. Behintzatan zaudez da. Edo agian ez dago beste ino. 400.000, ze gauza den jakitea zuek, barkaiazu, ez zuek, ez nik, ez dugula, inoiz, altxako txartel bat, 400.000 euroko oferta bat, eskaintza bat eginez, enkante batean. Ez da gertatuko. Ez da gertatuko. Pelikuletan. Igual aktore egiten bazarete. Ez, 400.000 ez da 40.000 ere, ez. Nik ez dut imaginatzen nire bizitzako uneren bat, enkantetxe batean, 40.000 euro, horrela, xagutzen, segundu batean, ze gainera, horrela xe da. Zu, antxe xeitzen zara, eta bertan dagoen gizonak, zorokorren gizonak izaten dira ikusi ditudan bideo guztietan, gizonak izaten du, hemen txesalagai jarriko dugu 300.000 eurotan, horrela, azkar, 300.000 eurotan mentxe hartela nago zinek eskiniko 400.000 mota beltzun soineko duen emakumerantza zinek eskintzen du 500.000, agur zure momentua. Jazta. Eta erosten balin baduzu, zure momentua balin bada ere, jazta. Osea, horrela xagutu dituzu. Jazta. Pam. Izugarria. Gogorra bizitza. Sitting alone in the living room,
All around you can feel the glue. Up above the sky is black. When even music stops playing, just my heartbeat makes me sway. It's been a long night. I should have gone to bed. Smoke is blurring my sight. Tongue is white and my eyes are red. After summer comes the winter, and now I'm missing what I've had. I've been going full throttle ever since. Maite dugu zirkoa, maite ditugu astoak. Eta maite dugu jendearen bizitza hobetzeko lan egiten dituzten elkarteak ere. Horrexegatik, joan den ostiralean aritu ginen, minutu gutxi batzutan Azirkarte elkarteko Iker Arruerekin. Kontatu genizuen, ekainaren 27-tik 29-ra, Aiaraldean sekulako plana izango zutela. Azirkarte eta Ikiriki elkartek antolatuta, 18 eta 25 urte bitarteko 21 gaztek, aniztasun funtzionala duten 21 artistek, zirkutaier bat eta enkajamos izeneko ikuskizuna eskainiko zutela. Jakin badakigu ikaragarrizko beroa pasa dutela, jakin badakigu astoak ondo daudela, gazteak ere bai eta gustora aritu direla. Baina xehetasun gehiago nahi genituen eta baita Azirkarteren jatorrira jo, eta horrexegatik, aurrekoan Ikerrekin aritu baginen ere, gaurkoan Oskar Vitoria Azirkarteko beste kidearekin, ariko gara hurrengo minutuetan. Oskar, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, egunon. Bueno, zer modu zaudete, Ikerrek kontatu digun mikrotik kanpo bada ere, beroa gogoz pasa duzuela eta gogor xamarra izan dela neurri batean. Bai, hori izan da txarrena, ez da, beste atera da primeran, baina egia da, batez ere atzo, pasatu genuen beroa izugarria izan zen. Eta horregatik bertan bera geratu zen ikuskizuna, ezinezkoa zen, geunden, ez dakit, 36 graduekin hori menditik ibiltzen eta hori heldu ginen berandu. Eta orduan gero geneukan ikuskizuna zeiretan eta, ez zegoen itxalarik, ez zegoen ezer, eta orduan erabaki genuen bertan bera guztea eta beste momentu batean egitea. Nik asteburua pasa dut zuekin gogoratzen, ze kontuan bagenuen eguraldiaren faktore hori, eta figatu bazarete aurrikuspen guztietan markatzen zuten Euskal Herriko zartaria edo izango zela Arabako lautada inguru hori, eta nik begiratzen dituen eta maksimoak antxo 36, 37, 38 danik, ostras. Gure lagunak eskasi ibiliko dira eta tira, ondo ibilizarete Oskar, baina egia da askotan aipatzen dugula euritea dagoenean edo ekaitza dagoenean, elurra dagoenean bertan bera utzi behar direla jarduera batzuk, baina beroarekin ez gaude haino ituta, bero gehiegi egiten duela eta orduan bertan bera geratzen dela, baina horixe bihurtuko da gure egunerokotasuna hemendik aurrera klima aldaketarekin. Badirudi eragin izango duela. Oskar, hala eta guztiz ere, asteburuari etekin atera diozue, gozatu duzue, esan daiteke, emanaldia ezin egin, baina tira, ederki aritu zaretela eta gaztek gozatu dutela zuek bezalaxe. Bai, oso ondo egon da, disfrutatu dugu asko, denbora asko eduki dugu gure artean baita ere hitz egiteko, batzuetan urtean zehar kostatzen zaigu gehiago, baina orain bidea egiten dugun bitartean denbora asko daukagu eta gero baita ere herrietara heltzen garenean, uzten dizkigute igerilekuak eta herriko udaletxeak gauza asko egiten digute gauzak errezagoak egiteko eta eskertu behar diegu eta horregatik izan da zoragarria. Oso ondo egon gara, gainera etorri dira beste elkarte batzuk, etorri dira gurekin bidea egitera, hori Txikatoki, Gernikatik eta gero baita ere Zirkodomo Barakaldotik eta haiei ere asko gustatu zaie eta esaten dute errepikatu nahi dutela. Hemen ari gara ikusten Ikerrek bidali dizkigun hainbat bideotan, erromesaldia, astoak, eta astoen inguruan monozikloarekin ere badabilen lagunen bat, tira, bideari nolabaiteko etekin ere atera diozue. Txakurro. Bai. Ez que bidea oso polita da, eta gainera
hori, inguretako paisaiak dira zoragarriak. Batzuetan beti geratzen zaigu hor, baster batean, ez da, kostatzen zaigu agian Gasteiztetik ara joatea, baina zoragarria da. Eta orduan, oso ondo egon gara. Eta gainera, eske etorri dira, herriko jendeak etorri dira gurekin laguntzera, eta baita ere hori oso aberatsa da, ez da, haiekin egotea, eta gero etorri dira ikuskizuna ikustera, eta harrituta geratu dira. Aizu, Azirkarte gizarteratzeko elkarte bat da, zirkoaren bidez lan egiten duzue, aipatu dugu, aniztasun funtzionala duten gazteekin, noiztik ari zareten lan hau egiten, Oskar? Bueno, haze ginen 2016an, eta elkarte moduan 2018an, ezta? Sortu genuen elkartea, eta hori, daramagu ja gutxi gara bera sortzi urte. Duela gutxi jaso duzu bebai 2025 saria, pentsatzen dute iaia hor urtemugak ospatzeko zabiltzaten horietan, ze abiatu zinetela 10 urte egingo ditu datozen hilabetetan, badela ez, pixkate indarra ematen duen saria, eta nolabait egiten ari zareten lanaren aitortza ederra. Bai, oso polita da, gure helburua da baita ere hori, ez da, ateratzea eta kaleratzera, gazte hauek egin aldutena zoragarria dela, ezta? Eta orduan, hori, sari hau da, rekontzimentu bat, egiten dugun lanagatik, baina ez dakit lanagatik, baina batez ere hori, ezta? Desgaitasuna duten gazteak hori baloratzeko. Aizu, aurrekoan Ikerrek ere aipatu zigun zuek, zirkoaren mundutik zatoztela, gerora zirkoaren mundu hori jarri duzuela, gizarteratze bide honetan, galdetzen genion astoengatik eta astoak beranduago iritsi direla. Baina galdetzen genion ere ze animalia ederra den, eta azken aldian jakin dugu laguk ere, astoekin terapia egiten duten hainbat elkartekin aritu garelako saio honetan, ze animalia egokia den, gazteekin, aurrekin, baita behar bereziak dituzten pertsonekin aritzeko, inteligentzia emozionala handiko animaliak direla. Bai, zuk esan duzuna, ez da? Zoragarriak dira, eta batez ere, nik uste dute haiek ere somatzen dituzte gauza asko, ezta? Eta laguntzen digute pilo bat. Neska edo mutil bat geratzen baldin bada atxetik eta ematen baldin badiogu soka astoarekin joateko, astoak eramaten dut aldera, ezta? Eta horre gero gauzak errezagoak dira. Eta baita ere, gero zaindu behar dituzte astoak, eta hor harremanak ere egiten dira. Zederra. Gazteizen aritzen zarete, gizarte zirkuko jarduerak egiten, eta, nolabait, horrelako jarduera puntual edo konkretuetatik aratago, zuek astez-aste aritzen zarete lanean, Oskar, gazte hauekin, ez da asteburunetan mugatzen den zerbait, inondik inora, jota fuego aritzen zareten demoraldi guztian zehar. Bai, hori da. Hau da, proiektoren barruan, proiektu txiki bat, ez da, astoarena. Hori, usten dugu, kurtso bukaerako egiteko, baina zuk esan duzuna, ez da, urtean zehar, aste azkenero elkartzen gara, eta gero baita ere egiten ditugu beste ekintza batzuk, joaten gara eskoletara, edo auzoetara tailerrak egitera, eta baita ere gero egiten ditugu ikuskizunak, ez da? Dauzkagu, hiru ikuskizunak, orain gaude hirugarrenarekin, eta orduan hori, ditzen bat digute, eta kitu daletzitik, adibidez, hemen Gasteizen dago proiektu bat da oso estena, eta hori posible izango da Gasteizko antzerkira joateko, eta orduan adibidez hor dauzkagu egin ditugu bi ekitaldiak, eta egin behar dugu beste bat azaroan, baita ere joango gara Tauri artera, gauza desberdinak dauzkagu ja zerrendan egiteko, eta hori da helburua. Eizu, enkajamos emanaldi horietako bat da, asteburu honetan ikusi behartzutena, eta esan diguzu, beroa medio oso temperatura altuak eta ezinezkoa izan dela. Nolabait emanaldi horiek berreskuratzeko asmoa baduzue, edo atxeden hartuko dute gazteek orain udararekin, eta udazkenetik aurrera ikusiko ditugu berriz ere holtzan? Orain ja izten dugu karpa, izten dugu. Eta orain oporrak hartzen ditugu, eta atxo egon ginen
okondoko zinegotxe batekin hitz egiten, hori errekuperatzeko eta joango gara urrian edo hortik, joango gara berriro hori herrian egiteko. Eta enkajamosekin jarraituko dugu, orain daukagu, orain dela hiru hilabete estenatu genuen, eta orduan denbora daukagu orain, urte eta erdi bat, hori, mugitzeko eta jendeak ikusteko. Oskar Vitoria Azirkarte elkarteko kidea, aizu, mila esker guretzat hartu duzuen tartetxo honengatik, jarraitu gogor lanean, eta udazkenetik aurrera gu ere bueltan izango gara, gu ere zuek bezala karpa istiar gabiltzamen bigarren kafean, baina jarraituko dugu harremanetan eta izango dugu zuen emanaldi berrien eta egitasmo berrien berri. Bale, eskerrik asko zuei, bale? Zain asko. Eka, gor. Goizeko 10:40 iaia 50 Spell on Me, The Sinelli Brothersen kantu honekin egingo ditu hurrengo minutuak. Atzo gozatu genituen Tolosako blues jaialdiaren itxiera ekitaldian, Tolosan Bluesen, Londresen bizi den talde italiar jatorrikoa ikaragarrizko emanaldia eskaini zuten, eta han deskubrite genituen euren hainbat kantu erraldoi tartean Spell on Me, hauxe. Some good things, how we walked the mile. The heat was outrageous and I wasn't ready to fight. Although voracious, it was love at first sight. You got a spell on me, that's alright. Will you marry me? Say what? Oh, never mind. Goizeko 11 bueltan ditugula, bagoaz segituan estudio zentraletara azken horria, Oñatze Izpuru lankidea bertan dugu, eta Oñatze, egunon? Egunon bai lagunok, egunon entzule guztiak. Santos Zerdan PSOeko antolakuntza idazkari oia duela ordubete eskas, ailegatu da Espainiako auzitegi gorena, Leopoldo Puente auzitegiko magistratuari erantzutera gogoratu Guardia Zibilaren txosten arira ikertu gisa ari direla Zerdan aztertzen. Txosten horren ustez, Koldo auziko sarearekin eta obra publikoen eskaintza irregularrekin lotzen dute Zerdan. Hori izan da Zerdan bertara ailegatu den momentua, dakizuenez kamera ugari eta baita oihuren bat edo beste anatzetik entzuten zirenak. Ekainaren 12an egindako txostena da erdian dagoena, Jose Luis Abalos ministroiarekin eta haren aholkulari Koldo Garziarekin batera egindako audioak publiko egin zirenetik gertaturikoek harrabotsa sortu dute. Hasiera batean Zerdanek berak eskatu zuen gaurko deklarazio hartze hori streaming bidez zuzenean eman zezatela, baina magistratuak ezezkoa eman zion. Gaurko bizaren ostean ikusi beharko da epaileak kautelazko neurririk hartzen duen ala ez bere kontra. Ukok atera zuen esleipen publikoen ustezko sare ustela, bai eta guzti honetan gakoa den Zerbinabar enpresaren dokumentuak ere baditu eskuartean epaileak ikusiko da zer gertatzen den honekin Antxon Alonso enpresaren erregistroa aurkituriko kontratu pribatu batean inguruan ari direlako
hizketa. Bestalde gaurkoan Irungo kaleetan alarde eguna eta alarde baztertzailea goizean goiz lehen orduan atera da. 10 pasatxoan berriz emakumeak bai onartzen dituna ez soilik kantinera gisa baizik eta modu askean edozein lekutan parte hartzeko alardea. Bertan ondoren adierazpen ezberdinak erakunde publikoetatik joandakoak, emakundeko ordezkariak, baita arartekokoak ere, alderdi politikoetakoak ere ikusi ditugu eta gaurkoan Kristina Laborda Irungo alkateak harrera egin bai, egitea espero da, bandera ematea ez ordea, beraz, guzti hori kontatzen joango gara datozen orduetan. Azkenik esan, kasu honetan KLP pension izeneko Norvegiako funts nagusienak erabaki duela bere diru zorro horretatik ThyssenKrupp Alemaniarra eta Osco Corporation estatu batorrak kanporatzea. Gazan erabiltzen diren armak Israeli saltzen dietelako bi enpresa, bi multinazional hauek eta urrats hori eman du Nazio Batuen erakundeak adierazi baitu. Ez dela soilik bertako armadak egiten dituen tiro eta genozidioak, baizik eta genozidio horren konplize direla ere armak berari saltzen dizkietenak eta horregatik orain Norvegiako pentsio funts nagusienak erabaki du bertako bi enpresa multinazional haundi hortik kanporatzea Israeli armak saltzen dizkietelako. Oraino beraz kontatzeko genuena, 11:04 minutu jotzear zuena deitza. Eskerrik asko oinatzea, Pomabietan informazio gehiago, hementxe naiz irratian, guk aurrera egingo dugu orain hementxe bigarren kafea zuekin hartzen. Azken urteetan, askotan entzun izan ditut horrelako esaldiak. Gaur egun jendea gehiago lesionatzen da. Modan jartzen ari dira errekuperazio zentroak eta antzerako beste hainbat. Baina modan egotea baino, agian gaur egun kasu gehiago egiten diegu gure gorputzetako minei edo molestiak minizatera iritsi baino lehen tratatu nahi izaten ditugu. Zentro ezberdinak sortzen ari diren honetan, emakume batzuentzat ere babesgune bihurtzen direla esan daiteke. Esaterako, Orion dagoen Zuegan zentroak jarduera fisikoa, kirola eta osasuna uztartzen ditu. Baina beti ere, pertsonaren ongizatea kontuan hartuz eta garrantzia emanez jendea eroso sentitzeari. Horregatik, emakumei begira sortutako proiektu ezberdinetan kolaboratzea edota haurdunaldiak eta kirolaren arteko konexioan sakontzea garrantzizkoa da hauentzat. Min batetik sortutako proiektua izan zen Zuegan. Gaur egun, hegalak geroz eta handiagoak dituen tximeleta bat bihurtu da, haien logoaren antzera. Proiektua ondo ezagutu nahi genuenez, gaur gurean dugu Ainara Manterola ikutza. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Ainara. Kaixo, egunon. Pixkat lehenengo eta behin proiektua ezagutze aldera, galdetu nahi nizula, ezagutzen ez duen antzatez, nola definituko zenuken edo nola azalduko zen nioken zer den Zuegan. Zuegan esango nukeola itzukutxitan esateko, falta batetik egon minetikan sortu zen, gaur egun proiektu nahiko potente bat, gehien bat osasuna, kirola, eta ongizatea, o erronka definitzeuna, erronka bat aurreateatzeko aukera hori definitzeuna. Esan dezu minetik sortutako zerbait dela, pixkat hasierara nahiko nuke justo, ze nola hasten da proiektua, suposatzen dut ideia batetik hasten dela, nola hasten da hau guztia? Proiektua pixkat nahi gabe hastea. Azkenen nire lesiotikan hastea, nik ligamentu gurtzatu daukinun, haustura daukinun, eta handikan hasi zen pixkat. Ideia baino gehiago, Zuegan sortzeko ideia baino gehiago, nire kuriosidadia mundu honen inguruan. Jarraian nire aizpak eukizun lesio berdina, orduan pixkat ja masterrakin lotzen hasi nintzen nire aizpan belaunan errekuperazioa, eta pixkat praktikatzen, trasteatzen eta bar, eta hasiera hortxe izan zen. 2017, urte 7-8 urte inguru,
Eta, hori, pixkat hortik hasi izan, gero pixkanaka, hori taldekide bat, lagunen bat, herrikon bat, laguntza eskatzen hasi zitzaidan pixkanaka. Eta, hori, momentu hortan, gaur egun ere bazkidean Jon, elkarrekin ikaste genuen karrera guztia, eta hori, esku bat botatzeko eskatu nion, eta pixkanaka forma hartzen juntzan, esan genuen arte, igual izena jarri bertzaio honei, forma pixkat eman bertzaio, struktura pixkat eman bertzaio. Eta pixkat handikan sortu zen. Idea hortatik eta forma hasiera horretatik gero lokala ireki zenuten edo lehenagotik ere lokala bazten duten, nola egiten zenuten hasiera horretan lana? Nire aitak zekan lokal txiki badaka eta pixkatua kondizionatu genuen, material oso basikoa pare bat gauza erosi genitun, pixkat txukuna jarri genuen, eta nasi ginen pixkat probatzen, baina oso txikila zen, ginen bi pertsona hilak abitzen, orduan batekin ite genuen lan, eta izan zen pixkat azteko erabili genuen aukera. Gero ja bigarren lokalea pausua eman genuen hortikan 2019an, eta hori ja pixkat dizberdina izan zen, hori ja struktura bat genekan, ja ideiak asko zeharkigo genezkan, zer nahi genuen, zerren bila gindua zen, hori dana. Orduan hor ja pixkat apustu handigo bat izan zen bion partez, pixkat beldurrak gehiago daude, hasierak. Hasiera horretan ere, esan duzu justo 2019an bigarren lokalaren irekiera, suposatzet ere hor konfinamenduak berak ere eragin handia edukiko zula, baina ez zenuten proiektua ez da momentu batean gelditzea erabaki, ez da etxetik ere egin zenuten. Bai, azkenen mundu guztiak bezala berrasmatzia zan helburua, eta aprobetxatu genuen konfinamendu guztia online plataforma sortzeko. Orduan, grabatu genituen kriston bideo pila, ariketa guztinak, eta ja sortu genuen aplikazio baten bitartez, plataforma bat, non milaka bideokin online iteko aukera bat, etxetikan iteko aukera bat, jendeai emateatikan. Orduan, hortako aprobetxatu genuen, eta online saioak iteko, eta beste ikasteko, eta gauzaiek baino ez gelditu ez ginen. Eta, suposatzet ez, proiektuak aurrera egiten duen moduan, garapen bat gertatu zela eta gaur egun gora iritsi zinetela, gaur egun nola dago proiektua? Gaur egun proiektuak beste dimensio badaka bai aspektu guztitan, zerbitzu aldetikan, talde kide aldetikan, bezero aldetikan beste dimensio bada, gure rolak desente aldatu dira, azkenen lehen pasatzen genitun, irikitzen genuetik itxi arte bezeruakin lesiruan gainean eta bar, eta gaur egun gestio aldetikan lana garrantzitsua da ona hemen. Azkenen zerbitzu ezberdin asko uztartze ditugu, osasunan arlokok, errendimenduan arlokok, lesionatuk, ordunaldiak, aspektu asko narten esku hartze dugu, orduan hori dana gestionatzen, taldia, ordutegiak eta hori dana lana oso potolua da. Orduan, gaur egun hortan gabiltza pixkat gestio aldetikan sistema bat sortu nahien alik eta kompletona, gure baloriak ez ditugunak galtzen, eta pixkat gure baloroien barruan nahi den guztia ondo iriste zaiela bezeruai ziurtatzen. Aipatu ez justo oraintxe baloreak aipatu dituzu, azkenean prozesu baten ondoren itxi zarete gaur egun dagonea, baina bideo horretan argi eduki dezute zein zen zuen lan egiteko modua, zein ziren zuen baloreak, ze topatuko du bertara gerturatzen den edozein bezerok? Nik uste lehenik eta behin oso gertuko tratu bat, hortan saiatzea behintzat, azkenen pertsona hori bere aspektu, bere erronka, dakarkin erronka hortan
bakarrikan ez da sentitu, ulertu itzan pixkat prozesu guztiak nola dian, gauza guztiak emateko gertutasun bat, giro polit bat, giro euskaldun bat, eta hori, azkenen hemen sistema guztian aurretikan pertsonak inportazio eskigula, eta bakoitzan testu inguru globalea gerturatzen saiatzea geha. Bezero mota ezberdinak izango dira, suposatzen dutez, azkenean hainbeste aukera edukita bertan, zergatik gerturatzen da jendea ona, normalean, zein izaten da arrazoi nagusia bertara etortzeko? Gehien bat lesioak. Gehien bat lesio eta nahi hartzen indar dexente, eta nik uste gaur egun geroz eta jende gehiagok dakala argi molestiak, onminak baitu, garrantzitsua dela ariketa fisikoa, o behintzat errekuperazioko zati aktibo hori, bai ebakuntza ostetan, o ez bestelako bizkarreko min batzukin garrantzitsua dela indar lan egitea. Orduan, gehien bat lesionatuk, esango nuke. Aipatu ez du, badaudela ez, arlo ezberdinak lantzen dituzuenak, pixkat azalduko zenuke zein dien arloak, errekuperazioa badago, baina beste hainbat. Bai. Arlo nagusiak, esango genuke hirutan banatzen diala. Hasteko osasun arloa, hor sartze ditugu, behaien helburua, behaien bizikalitatea hobetzea dan, osein pertsona. Datorrena ariketa fisiko egitea, indar entrenamendu bat itia, behaiek hobeto sentitu gaitezen, behaiek indartxu sentitzeko, eta behaien eguneroko eskakizunei alik eta ondona aurre egiteko. Orduan, osasuna esango genuke. Beste alde batetik lesioen errekuperazioa, hor ja fisioterapia zerbitzua eta errekuperatzaien zerbitzua uztartzea. Eta hori pixkat valorazio bat abia puntutat hartuta, lesio horren errekuperazioan zentratzean prozesu bat esango dugu, prozesu bat eramatia aurrea, eta gero kirole errendimendua. Azkenen kirolari desberdinak, disiplina desberdinetako kirolari desberdinak, behaien errendimendua hobetze aldea, emateuen prozesua. Hiru arlo horiek izango niake nagusinak. Gero hor barruan beste azpi arlo batzuk egongo dira, baina eta gero oso presente dakauna gaur egun emakumean unitate bat pixkat sortzia. Azkenen hasieratikan emakume pila bat dazkau, portzentaia oso altua dakau zueganen emakumeana. Emakume bakoitza bere momentu desberdin, fase desberdin baten, hor baitare hori, ideia desente dazkau buruan, eta gure puntu indartxutako bat izango odala irutu zaitu. Ainara, galdetu nahi izun pixka bat hortik tirata, egia da, zuen gimnasetan sartzen, gimnasera jeisterako momentuan badagoela, hori, portzentaia handi bat emakumeak direla, eta agian gimnasio publikoetara gerturatzerako momentuan eguneko handiei bat gizonezkoa dela, izan daiteke erosotasuna edo komodidadea aurkitzen dela bertan, gertukotasun bat dagoen momentutik, edo horrelako jarrerak edo jaso dituzu zuek sentitzen duzu horra dela. Dudik gabe, azken baten oaindikan indar entrenamentua dago pixkat gizonezkona balitz bezala ikusita. Egia da geroz eta aurreago guaztila eta pixkat puskatzen egeala ideia hori. Baina gaur egun oaindikan erosen gimnasio publiko eta sartze baldimazea indar zonean ikusiko dituzu gizonezkok. Eta zona aerobikoan ikusiko dituzu emakumezkon bat. Baina ez da hain ondo ikusita, o ez da hain errexen ematean gauza bat. Orduan nik uste hemen hasieratik saiatu gehala, emakume guztiri, behaien espazio bat ematen, nun komoda sentitzen dian indarra lantzen, nun gai sentitzen dian, nun tribu bat ikuste hue baitare, orduan oso toki eroso bat, nun posible duen indarra landu ikasi. Eta zergatik ez behaien herriko kiroldegira jun, hemen ikasi duena baitare horrea ematea. Emakumeen arlotikan pixka bat iraka, aurten justu aurkeztu duzue Tximist Fondazioarekin ere kolaborazioa edo proiektua, zertan datza
proiektu honek? Bueno, baina bigarren urtia, tximistekin hori kolaboratzen deula, eta azken baten Tximis Fundazioa entzaren zinazen proiektutako bada, elkarrekin jolastu genuen realen. Eta, bueno, azkenen Tximis Fundazioa sortzian ideiare bai, gure prestatzaile fisikoa izan zen beha, Tximist. Eta, bueno, tamalez ez dago gaur gurekin, orduan bere omenez sortu zen fundazio bat izan zen, pixkat bere baloreak aurra eramanez. Beti zala hori gertukotasun hori, eta beti emakumean kirola beste hori, osein instituzion pertsonan aurrian. Orduan, pixkat hortikan sortu zen zerbait izan zen, eta ziratikan aintzane proposatu zionen, ez nuen inungo dudeik euki, porque irutze zait bai gure balorekin eta bai zerbait sentimentalagoakin sentitzen detenagatikan, tximisten baitare oso politia izatia zekala. Eta hori, azkenen Tximiskapa da torneo internazional bat, gaur egun munduko taldeikan potentenak gerturatzeiana, neskapila batei jokatzeko aukera emate zaie, eta hemengo talde baitare, talde horien kontra jokatzeko aukera eta zoragarri hoi, kriston ambiente polita sortzea. Eta, bueno, aurten beste evento batzuk egin ditugu, kongresua, Xilitz kongresua, gero sortzeian baskariak eta bar, orduan, dutze zait oso polita dela sortzen nahi geana denon arten, gehien bat haintzaren zinase buru izanik, eta oso erro gaudela horreutiaz, eta asko disfrutatu dugu aurten baitare, oantxe bukatu dela, eta hoxe esatizut. Orain bukatu berri da eta, suposatzen harremana ere eukiko ez dutela, gertutasun horretan bertan jokatzen aritu dien emakumeekin eta egongo diela hizketaldiak, beraien gandik ze jasotzen duzu normalean daukaten iritzia. Azkenen neska hauek, etortzeianak dira 14 eta 17 urte azpikuak. Eta daude txoratzen, azkenen astebete bat etortzeko Donostira, taldian, denak batea, pixat esperientzio bizitzeagatikan, oso pozik. Bertakoak dianak Manchester City, Inter de Milan, Olympique de Lyon olako ekipuan kontra jolazteagatikan pozik. Behaien aurpegetan ikusteana ilusioa handia eta aukera, oportunidade handia jokatzeko, ikusgarritasuna emateko honei da nahi eta disfrutatzeko orduan daude txoratzen. Gehiago esango izut aurten ekarri ditu haintzanek Angolatikan bineska jokatzea, azkenean han ez dakaela apenas aukera ikan ezertako gutxio handikan emakume izan da, eta entzat Donostia etortzia, bioi bat hartzia, Realeko kamiseta jastia eta partidu bat jokatzeko aukera izatea izan da, hori imaginatuko zu. Kristona, eta Angolan gelditu dian bere taldekide guztintzako, kriston esperantza esango dugu, behaieke posibleituela behaien ametsak lortu, eta polita, inspirazio ondila eta esperantza ondila ematen proiektu polita egia esan. Eta emakumearen arlotik tirakazu eganek ere badauka haurdunaldien inguruko proiektua, ez da? Lehenik eta behin galdetu nahiko nizuke zertan datzan bertara haurdun dagoen pertsona bat gerturatzen den momentuan jasoko duen hori, eta gerora sartuko gara gehiago. Azkenen esan dizuten bezala, helburua izan da pixkat emakumeai bere fase guztitan laguntziak, pixkat kirol munduan atletikan esango dugu. Orduan, tartean, haurdunaldian fasia dago, gaur egun leire dakau hemen, emagina, orduan, berekin baitare pustu txiki bat indeu, orduan nahi genuna da, esan deten bezala prozesu guztian orduan nahi lagundu, ondo sentitzen esango dugu, osasuntxu sentitzen, eta ondo sentitzen bere prozesu guztian. Orduan, guk ez dugu ulertzen esango dugu edozein momentu vital edozein pertsonana sedentarioa dana osasuntxu bezala, orduan
haurdunalditan beste guztiekin bezala, pixkat orientatzen, indarlan bat itia, haurdunaldi osasuntsu bat izateko, eta erditze eta erditze oste alik eta onena izateko, esango dugu. Badaude ez puntu ezberdinak haurdunaldi batean, badaude haurduntza den momentua, baina baita erditze ostekoa. Nola lantzen da gorputza puntu bakoitzerako? Bueno, hemen azkenen, beste edozein pertsonakin bezala haurdun ez da honakin bezala, balorazio bat inberda. Azkenen, etorrian emakume hori oain arte zein du. Oain arte kirolaria izan da, sentaria izan da, lesio ditu, helburuk ditu, orditze osten kirol helburuk ditu, ez ditu. Orduan, pixka jakin berdu zein da kauna aurrian, eta egokitu. Behai, azken baten, ez da berdina izango perfil desberdinak etortzen dianen eskaintzen saioena. Eskaintzen dena izango da azkenen bakoitzai pixkat egokitzia, behar dunan arabera jardora fisikoa eta kirola modu egoki baten itia. Eta helburua beti izango da, ondo sentitzia, eta prozesu osasuntsu bat ematia. Aldan eta gehiena zainduz, emakumea bere aspektu guztitan. Zer eragin dezake haurdunaldian zehar edo haurdunaldia eta gero kirola egiteak emakume horren gorputzean edo ez egiteak ze izan daiteke hor egongo dien ondorioak? Bueno, azkenen ikusita daude zein dian onura guztik, bai ariketa fisikoanak, indar entrenamenduanak, azkenen evidentzia da hori eta hori hola da. Orduan, gehien bat lagunduko eguna da indartxu sentitzen, erditzea fuerte iristen, lesioak, bizkarreko minak, diabetes gestazionala, beste osasun arazoak prebenitzen esango dugu, eta hori, ebakuntza batea afrontatzen dugun bezala, momentu hori de bai indartxu afrontatzen, konfiantza handiakin, eta ondo sentituz. Azken baten, leire gure makinak horrea bideratzea ditu pixkat hemen emate ditun erditze aurreko saio horietan da. Empoderatzea, eta alduntzia emakumea. Pixkat bukatzea dira, galdetu nahiko nezukena zueganek berak ze proiektu dituen aurrera begira, edo badaukan prozesuren bat aurrera eraman nahi duna. Bueno, momentuz, honea salto handia izan da, eta handikan pixkat egea hemen lan egiten estabilizatzen. 2 urte daramatzagu hemen, oso handiak izan dianak, azkenen aterrizatzen nahi gala esango dugu handikan. Eta helburua da pixkat egunero emate duen zerbitzu hori hobetzia, talde kompetente bat sortzia, eta beti mantendu den giro hori ez galtzia. Gero egia da, emakumean arluan badazkatela proiektu batzuk ilusio handia dakatenak aurrera emateko. Azken baten emakumean unitate bat pixkat strukturatu nahiko nuke sortu, eta hortan gabiltza pentsatzen. Eta pixkat hori, esango dizut. Egia da, azkenen ideiak dazkasunetik aurrera eramatean momentu arte denbora pasatzeala eta gauzak ez diala errex sortzen da egiten, baina hortan gabiltza, ilusio handiakin, eta nik uste lortuko dela. Bukatzeko bai galdetu nahiko nizukena, entzuleak egongo dela jendea ez zuena proiektu hau ezagutzen, eta bertaratu nahi baldin badu, nola edo non topatuko zaituzteten. Azken baten errexena sare sozialetan hor jartze ditugu normalean ite ditugun lanak eta bar, baina telefonoa badakau, así que WhatsApp bat biali eta aldiketa azkarrena erantzuten dugu, martxan jartzeko. Esango litzake balorazio bat itia bakoitzai eta puntu bat hartuta helburuak jarri eta pixkat poliki-poliki bakoitzan egoerara egokituz arrankatzea. Mila eskerra guztia kontatzeagatik eta ondo joan da dira proiektua. Mila esker.
Entzuliok 11:26 minutu, Ainara Manterolarekin izan da June Romatetik Berguren, eta guk urrengo minutuetan aurrera egiteko plana badaukago bintzat, eguerdiko 12:00 bidean, zuekin kafe hartzen izango gara eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera egiteko kantu baten bila nabil, baina ies egiten ari zait. Zergatik izango da. Astelena. Beak ere ez du lan egin nahi, nik uste. Ekaineko azken eguna, ekaineko 30. Tekit, izan daiteken. Ez ies egiten dizu teknikoki, ies egiten dizu izenak, ies egiten dizu... Ez, nahiko izan, erraxa da zinema, baina. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time. Entzuleok bagatoz hemen gure telesail eta pelikula proposamenekin eta puri-purian tarte bakoitzan bezalaxe. Imanol González Gurrutxaga ere, gurekin dugu dagoeneko. Imanol, egunon? Kaixo, egunon. Ondo zaude? Ondo. Bai. Ondo. Bai. Izan da pixkat? Ondo. Bueno, egun hauetan bero asko jendu eta nekea daukau pixka gainen, baina ondo. Egia da asko eragiten duela, Bai, nik kontutzen nahi naiz, Ja, nik ez dut proposamen freskagarri batekarri, Zer da proposamen freskagarri bat? Atzo haritu nintzen horretan pentsatzen, ze ikusi nuen agertu zitzaidan interneten iragarki bat, esanez, hori zan, ustet hitzara biltzen zutena. Telesail freskagarria eta irudiak ziren, gazte batzuk igerileku batean, eta eguzkia, eta ez dakit Italian edo horrelako zerbait, eta pentsatu nuen, niretzako orain, zerbait freskagarria, izango litzake adibidez, Baztaneko trilogiako pelikulak. Dala Elizondon, Euria, Abendua, eta Grisa da. Orduan, niri freskagarria hori iruditzen zait orain. Edo Sociedad de la Nieve. Igual freskagarri egia. Baina giroa oso badaude telesail eta pelikula batzuk, ekaitzean sartzen zaituzenak horrela guztiz eta euria egiten du eta hotza nabaritzen duzu, hori deneretzako freskagarri bat, eta ez, orain Italian ondartzan gazte batzuk. Ja, niri pixat alrebez. Nik visualizatzen da azken gomendioetan Partenope, Sorrentinorena, itxasoa, Napoliko kosta, beste bero egiten duen Napolin una edo The White Lotus hor ondartzan, ez dakit. Imaginatzen dute, ez dakit, Leon Daranoaren Barrio pelikula, Madrilgo extrarradioko auzo bat, abuztu bete-betean, eta matelit bero bat. Hori bai. Han moto akuatikoa tokatzen zaienean gizajoei, Madrilgo kaletan. Zaten dut, Elizondo, Abenduan, hori dela freskagarrian eretzako. Ez dakit, Elizondotik gora, oraintxe izpegin seguro brisa gehiago badabilela, Arabako lautadan baino, den esaten hasita. Hori horrela da. Imanol González Gurrutxaga, zein izango da zure proposamena zugandik hasiko gara? Gaur kontan, ekarri dizuet pelikula bat nahiko espero neona ikusteko, izena dola Daniela Forever. Nei pertsonalki ez zait asko gustatu, baino, bai komentatu nahi nizuen, guain plataformetan ikusteko aukera dagola, nik Movistar Plusen ikusi nun, eta komentatu nahi nizuen dala zuzendari honen, Nacho Vigalondo zuzendarian pelikula nahiko espero zen pelikula bat. Bere aurreko filma izan zen Kolosal izeneko pelikula bat, zuzenduzula edo bintzet estrenatuzula 2016-en, eta hoi irutzaiten nahiko salto izan zela bere karreran, ze Anne Hathaway izan zen protagonistatako bat, eta izan zen aurrekontu askoko pelikula bat, eta guain boltatu da bere zientzia fikzio naturalista hortatik pixkat gogoratu altzaiguna Black Mirrorreko kapitulo batea. Eta, azken baten pelikulak kontatzen du mutil baten historia, nun autoistripu baten bere neskalaguna hiliten dan, eta, nola ez duen superatzen, bilatzen du modu bat, bere ametsai helduz, pastilla bat hortu, eta
amets hortan barne egoteko eta bueno, bere neskalagunakin berriro egoteko eta bueno, planteatzen den egoera hori, esan bezala da oso Black Mirror, da teknologiak edo behintzet zeoze futurista honek nola eragiten du gure bizitzan eta gure dolu hortan. Eta premisa bezala oso interesgarri iruditu zaiten, baino egia da momentu askotan oso aspergarri intzi zaitela, eta batez erabiltzen ditun formatu ezberdinak kontu neukita. Pelikula gehiena dago grabatuta VHS edo mini DV modua grabatutango balitz bezala, irudikatzen bere orainaldia dala oso tristea, dala oso karratua, dala oso aspergarria, eta ametxea sartzen da momentun, irudia da oso saturatuta dago, anamorfikoekin dago grabatuta, eta dena da oso zabala. Eta hori nahiko interesgarri iruditu zaiten, baina egia da pelikula sostengatzeko nahikoa ez zaitela iruditu, eta egia da, ariketa bezala oso interesgarria dela, ze zuk olako kamera bat erabiltzen dezunen pelikula handi bat grabatzeko, jotzen da oso azkar, irudia kutre izan da, pentsatzea pelikula nahiko kutre badala, eta igual ikasle batzuk indako pelikula bat dala, edo zuk etxean 15 urtekin indezakezun pelikula bat izatea, eta zentzurtan, irutzait oso arriskoa handia zeukan apostu bat zala, eta bueno, niri pertsonalki iruditu zaiten momentu askotan oso ondo zuela ejekutatuta, momentu askotan etzala nabari eta sartzen zinela guztiz pelikulan jakinda edo bintzet irudia alde batea utzita, baina beste batzutan nintzaiten pixkat aspergarri proposamen bezala. Eta gero baita gertatzen da gauza bat, eta da formatu aldaketa hauetan anamorfikoa hartzen baldin badezu oinarri bezala, gero lauki batea pasatzen zean momentun, pantaila gelditzaizula oso txikia. Hori izan behar nizun, trailerra ikusteraren nintzen da, klaro, laukia bihurtzen da anamorfikoaren oinarritik. Bai, hori da. Egia da, askotan eukizan etela duda hau, zer da nobena formatu aldaketa hauetan, baina, bueno, egia da, formatoa bea oinarrizat hartzen den badezu anamorfikoa, beste aldaketek ez da hola, gero TCP-ak iteko garaien eta bar, hola izan behar du. Baina, bueno, egia da, momentu askotan irutzaitela como oso urruti. Igual zinek pantalla handi baten ikusiko banu, ez ziten sensazio berdina emango, bintzet ez hainbestekoa, baina egia da, plataformetan ikusteko aukera daukeun hauetan, gelitzen dela pixkat, irudia oso txiki. Karratuan geratzen den momentuan, ari niz ikusten eta ematen du, norbaitek grabatu duela zinema areto batean mugikorrarekin. Eta karratua ikusten ari zarela, sobratzen den beltza. Pirateatua ikusten ari zarela, ez? Bai, entzulea pixkat kokatzaldera, anamorfikoa da zinema, formato bat baino, anamorfikoa da lente sistema bat ematen duena zinema formato konkretu bat, oso txapala, gaur egun ohituta gauden 16:9 edo, ez dakit, zuen ordenagailuaren pantalla, baino txapalagoa, altuera gutxiago duena, eta orduan, gerora formatu karratua bihurtzerakoan, are txikiago geratzen da, ja dagoeneko goran eta beran, lerro beltzak izango lituzkelako formatu horrek. Zinemetan ikusten denean, zinema aretoetako proiektoreak aukeratu egiten dira, 16:9 edo anamorfikoaren artean, hortik aurrerako aspect ratio erabakiak zuzendariarenak moldatu behar dira ja horren barruan, baina anamorfiko aukeratzen den momentuan jatena oso txapala da, eta horren barruan karratu egiten bada, horren barruan geratzen da, eta orduan txiki xamar geratzen da. Baina hor da bildantzan, nire esan koste egiten zaizkite formato aldaketa hauetan bizi diren pelikulak. Wes Andersonek ere egin izan du, pixkate lau formatutik panoramikorako dantza horretan, pixkat iragana eta oraina irudikatuz, eta gertatzen da, nien naiz bereziki zalea. Igual atentzio gehiegi ditzen ditelako. Eramaten abalako etengabe pentsatzera, ara, formatu aldaketa. Ara, berriz ere bagoa zabalera. Egia da, betian ikin izan da gauza izan dela formatu aldaketa hau, baina beti jo izan da analogikoa erabiltzea iraganeako eta digitala oraineako. Eta formatuan aldaketa ez da enbestekoa izaten, eta ikusten duzu, nabaritzen duzu, baino nahiko gauza erosogoa izaten da ikusteko. De hecho, La Mesias, Nacho Vigalondo baita izan zala gidoilaritako bat, hor baita erabiltzen dute iraganeko, iragana grabatzen dute analogikoakin, eta oraina digitalakin. Eta hori oso modu organikon grabatu zuten, eta oso modu organikon ikusten da. Baina egia da kasu honetan pixkat ikusten dela arrotza, eta zakit, aktoreak ez dira oso ezagunak, eta iruditzen zait
parte handi baten horregatik dala. Formatu, proposamen ezberdin hau planteatuko zitzaien igual bere garaien aktore batzui eta batzuk erabakiko zutela ez itxaz. Osa, gatoz, kolosal pelikulatik, nun Anne Hathawayek ekoitzi eta gorpuztuzun protagonistan papela, eta gero, iruzaiten oso arraroa baten guain salto handia bitia, baina betikoa, igual gero baita edo agendak itzuten kuadratu, edo horrekontu nahikoa etzeon aktore ezagunak hartzeko, betikoa. The Belgians have developed a drug. Do you know what lucid dreams are? Estetika da, erabat, telenovela aurrekontu eskaseko telenovela latinoamerikar batena, Bai, eta iruditzen zait, aktore ezagunak egon izan bazien, beste aurrekontu bat egongo zala, eta beste irudia baita beste kalitate bateko izango zala. Ze, bere garaien investigatzen eta, irakurtzen nahitu nintzen horren ingurun, eta kolosal pelikula Anne Hathawayen estudioa edo iritsi zan momentuan, Anne Hathawayek bazaukan gogoa zerbait ezberdin jaiteko, eta gidoia asko gustatu ditzaion, iruditu zitzaion oso berriztagarria zentzurtan, eta hola lortu duten finantzatzea aktorea izan da. Orduan kasu honetan, ez dakit edo saiatu zien eta ez zuten lortu, karo, pelikula inglesez da. Aunque Madriden grabatu, pelikula inglesez da. Orduan, ez dakit, saiatu zien, ez zuten lortu, ez zuten saiakera hondikin nahi izan, nahiago zutelako gauzak etxean egin eta modu, ez dakit, familiarrago baten, ez dakit. Autoestetiko bat izan daiteke, nik esan dute, estetika hola. Kutra xamarra dela, baina ulertzen dute autu bat badela ere. Bai, baina autua igual hobe ejekutatuta egon alzan. Hortxe Daniela Forever, igual esan duzu, baina nun ikus daiteke, Manuel? Nik ikuset Movistar Plusen, baina uste dut Prime Videon baita ikusteko aukera dagoela. Hauxe gaurko lehen proposamena, eta tira, Antxo Bigalondoren filma hau ikusteko aukera, baduzue, hor plataforma digital desenteten, Movistar Plusen abia puntu. Lehen proposamena, Goiuri zuki egin guzu bigarrena? Bai, noski. Oso giro desberdinetan murgilduko naiz, nik Netflixera joko dut, ze asteburu honetan estreinatu da, pentsatzen dut hartuko zinetela Netflixen sartu balin bazarete, ze lehenengo horraxea azalean agertzen da, baina niri iruditu zait pixka bat estreinaldi hau izan dela nahiko lasaia aurrekoarekin alderatuta. Ez dela hainbeste marketing, publizitate, iragarki... Ni enteratu naiz, baina uste behin ikusi dudala, badator. Hori da. Ez da izan hola bombardaketa, promo bombardaketa bat, ez? Hori da, zertaz ari nahi zen Squid Games, El juego del calamar, telesaiaz. Badakizue oso ospetxo egin zela duela urte batzuk, lehenengo denboraldia estreinatu zutenean, eta oraintxe, asteburu honetan esaten ari nintzen bezala, 3. estreinatu berri dute. 3. eta azkena. The Last Games, azkeneko jolasak, izena jarri diote 3. denboraldi honi, borobiltzeko, egia da duela hilabete batzuk estreinatu zutela 2. eta bapatean azkeneko atala, 2. denboraldiko azkeneko atala ikusi genuenean, pentsatu genuela, ara? Horrela, une honetan utzi behar dute denboraldia, pixka bat denboraldi amaiera arraroa izan zen, baina behintzat, genekien iragarrita zegoen 3. denboraldi bat egongo zela, eta orduan 3. orain iritsi da. Telesai honen inguruan pentsatzen dut askok ezagutuko duzuela, badakizuela zertaz doan, baina pixka bat memoria freskatzeko, kontatuko dizuet, badaudela hainbat jokalari eramaten dituztela irla batera, berez, lehiaketa, telebistako lehiaketa bat balitzen bezala, diru asko dago jokoan, eta beraiek, jolas batzuk egin behar dituzte, eliminatzen joango dira, eta diru hori lortu ezakete. Ja da, lehenengo denboraldiko, lehenengo atalean deskubritzen duguna da, jolasak ez direla, miluzen etxera bidaltzen zaituzten bezalakoak, baizik eta eriotza dela, galtzen baduzu, jolasa ez baduzu egin ditzen, hile egiten zara. Hile egiten zaituzte, hobe esan da. Eta orduan, geroz eta jokalari gutxiago daude, besteak, hiltzen joaten direlako, eta antza denez, hauxe egiten dute urtero irla horretan, Korean, irla batean, eta dirua lortzen du norbaitek, eta gero, gizarteria ez da enteratzen hau gertatzen ari dela, ez? Eta, desagertzen da jendea, hiltzen dira, baina gizartea ez da enteratzen. Eta badaukagu protagonista bat, lehenengo denboraldian protagonista izan zena, eta 2. denboraldian erabakitzen duena berriro joan nahi duela lehiatzera.
Dirua nahi duelako? Ez. Berak nahi duelako barrutik suntxitu egitura guzti hau. Ze uste dut ez dudala spoilerrik egiten. Bueno, agian bai, ez da 3. denboraldiari buruz, da telesaiari lehenengo denboraldian ikusten da, bueno, hemen badaudela interes ekonomiko batzuk eta jende diruduna dela hau antolatzen duena, hor utziko dugu. Eta jende dirudunak, ondo pasatzeko, divertitzeko, hartzen dituela, herrialdeko jende txiroena eta eramaten duela ara lehiatzera eta beraien eriotzarekin disfrutatzera. Bueno, kontua da, protagonista honek barrutik lehertu nahi duela egitura hau, deskurritu nahi duela nor dagoen honen atzean nola sustengatzen den eta berak nahi duena da ez dadila berriro hau gertatu. Ze, berak egon zen, bere lagunak hil egin zituzten, bera bizirik atera zen, baina, berak esaten du hau, ezin dugu onartu. Eta orduan, 2. denboraldiaren hasieran ikusi genuen, nola kontratatzen duen jendea, pixka bat ikertzeko lehenengo nola heldu antolatzaileen gana, eta gero, zer egin, ez? Eta orduan, bera berriro jolasean dago. Badaude beste pertsonaia batzuk, 2. denboraldian ikusi genituenak, 3. honetan mantentze direnak, ze, 2. eta 3. denboraldian jolasa, edo txapelketa, bera da, ez da 3. aldiz txapelketa bat da, 2. denboraldian ikusi genuena. Eta hau ekarri nahi nizuen, ze uste dut azken urteetako Netflixen behintzat pelotazo handienetako bat izan dela. Milioika ikusle ditu. Ikusi dugu ikastetxeetan irakasleek esan digute, kezkatuta daudela oso ume txikiek ikusi dutelako telesail hau, eta ez da ume txikientzako telesail bat. Indarkeria asko dago, odola, zauriak, itzitsusiak, eriotzak bat estaren atzean, armak, eta gaur ekarri nahi nizuen puripurian sekziora esateko, abixatzeko 3. denboraldia ikusai dagoela, azkena dela, eta aurreko denboraldiekin gozatu balin baduzue, hotxe daukazuelako, baina aprobetxatu nahi nuen abixatzeko, bereziki gurasoei, anaia arreba zarragoei, izeba usabei, uda honetan umeren bat euki behar balin baduzu zuen kargupean, mesedez, ez jarri telesail hau. Ze koloreak ditu, panpina bat agertzen da, musika da jolasetakoa bezala, baina ez da umeentzako telesail bat. Beraz, horixe, Netflixen ikusi duzu, 16 urtetik gorako balin bazara. Ondo da, beste bi proposamen dauzkagu, June, zure onere txanda. Nahiago dezuna berintzi. Botazuk. Bale, nik ikarri deten telesaia Prime Videoko telesail bat, maiatzean estrenatu zena, eta izena du Overcompensating, 8 kapituluko telesail bada, eta ekarri batez ere, aipatu genulako hemen La vida sexual de las universitarias telesaia, edo, The Sexual Life of the... College Girls. College Girls. Eta nahiko estilo hortako telesaia da. Telesailaren trama edo da, Beni izeneko protagonista badela bere institutuan futbol amerikarreko jokalari hoi bat, quarterbacka, betiko pertsonaia ez, famatua edo popularra dena, baina badauka gordeta zerbait o sekretu bat dela, berak gehia dela. Eta inorri ez diola ez erresan, badakielako bere inguruan ez dagoela oso onartuta eta ez dakilako jendeak ze reakziokiko duen. Orduan, juten da unibertsitate batera, fikziozko unibertsitatera, bertan ikasten du bere aizpak, dago azken aurreneko ikasturtean, eta aizpak badauka bikotekidea, dala, gauzarik matxiruloena existituta daitekeena. Orduan, ze pasatzen da, claro, lehenengo kontaktutik ikusten ditugunean mutila eta protagonista Beni harremantzen, ikusten da Beni ez dagoela eroso, atrakzio minimo bat sentitzen duela berekiko, baina eske gainera egin behar duela gizon paper heterosexualaren, paper hori egin behar duela bere aurrean. Eta orduan, 8 kapitulo osotan zehar, Benik ezagutzen du hasieratik Carmen izeneko neska bat, eta lagun egiten dira, bata besteari laguntzeko asmoz, eta 8 kapitulotan ikusten duguna da, bi pertsona saiatzen unibertsitate batean enkajatzen,
Bat gainera bere sexualitatea ezkutatzen ari den bitartean, eta bestea saiatzen ari zaionean esaten, ez dezu ezkutatu behar goazen mesez pausoak ematea aurrera eta mendikateratzea. Eta ikusten dira, betiko, nola ditzen zaie, hermandad edo, bueno, talde hoietan... Nola itzultzen den hori egia esan? Nola din. Bueno, hoiek, talde hoietan sartu nahi dutela, edo ez, eta nola bizetzen diren gauza guzti hoiek. Eta pixka bat, badauka humoretik, hori. Hermandadea. Itzultzen duelu jarrez. Hori, hermandadetan sartzen saiatzen dira, bueno, claro, imaginatu ezakezuen bezala, beni saiatzen den hermandadearen burua da bere arrebaren bikotekidea, orduan, oraindik presio handiagoa dauka gauzak ondo egiteko eta hor sartzeko, dira, bueno, erromatarrez jazten diren pertsona batzuk, orduan, imaginatu ezakezute ze panorama dagoen talde horretan, eta bada pixkat hori, College Girlsen estiloko telesail bat, humorea daukana, koloreetan ere... College Girlsen estudio berdinean grabatu dutela, etxetako eskailerak apartamentu bera dirudite. Bai, nik ikusi nuenen trailerra berdina pentsatu nun, eta esan nun, bueno, bat gustatu zaitez, zergatik beste ez, esateko irekita uzten dutela, beraz, suposatzen da bigarren denboraldi bat egongo dela ziurrenik, eta hori, divertigarria da, errez ikusten den telesail bada, humorea dauka baino baditu trama ezberdinak, naiz eta niri hori, beniren trama bera, izkutuan eramatearena eta bai egin zaidan pixkat luze trama hori. Iruditu zait 8 denboralditan, 8 kapitulotan oso luze eraman dutela izkutuan mantentzea, eta agian pixkat lehenago hasi zitekela hori ateratzen, edo eukizezakela, ezakit, zerbait gehiago lehenago aterako balitz armairutik. Baina, bueno, horixe, nire gomendioa. Overcompensating, Prime Videoan dago. Congratulations, Benny. I am so supportive and I am so proud. Thank you so much, Megan Fox. Tira, Overcompensating, Prime Videoan dugu ikus nahi? Hori da, hori zuen aukera. Nik badakartola proposamen pixkate lodixiago bat. Pixkate... Ez oso udatiarra den proposamen. ¿Está frescagarria? Ez da oso frescagarria. ¿Puedes decirme dónde has estado todo el día? Estaba con el cura. Ese. Debería estar dando misa en vez de pasear tanto. Bueno, gaztelerako bikoizketa trailerra ari gara entzuten, baina trailerra jisterakoan olaxe gertatu delako, baina pelikula frantzesa da proposatu behar dizudana, filminen datorren larun batean estreinatuko dena, martxoan izan zen zinemetan, nik orduan ikusi nuen, eta oso pelikula potoloa. Hartzen du pixkat baif asbestas, ikusita daukazue? Bai. Pixkat, herri batean jakiten ez diren gauzen giro edo suspense horretan, pixka bate isiltasunek eta zer dioten, eta zer dakien ondokoak gaiari buruznik ez dakidana, eta pixkat informazio desoreka horretan kokatzen den pelikula bada. Etxe hori, bizilaguna lehioan eta beste bizilaguna kalean eta korrika, asbestaz da. Bai, oso giro horretan. Eta gero naturalismo cinematografiko hori oso agerian dago. Badauka asko konparatu dute pelikula Robert Bressonen zinearekin. Gurerago ekarrita edo garaikideago ekarrita Ken Loachen Sorry We Miss You-ren pixkat gauzak oso gordin kontatzeko joera naturalista hori ere badauka, baina dantza horretan dabil Alan Giroti eren pelikula bat da. Arrakasta handia lortu den pelikula, Valladolid zen espigadori irabazi zuen, Kaiek zu zinemak 2004ko pelikula honentzat jo zuen, eta beretan oso pelikula interesgarria da, nahiz eta diodan bezala, ez den bereziki freskagarria. Heriotza bat gertatu da, funeralera dator aspaldi herrian egon ez den pertsona bat, eta hortik aurrera hasten da korapilatzen gaia. Interpretazioak Felix Kisil, Catherine Frot, Jacques de Velay eta Jean-Baptiste Duganen esku daude, eta benetan interpretazio oso onak iruditzen zaizkit, naiz eta izenak horrela entzun da ez diren ikaragarriak aktore ezagunak, batzutan gertatzen da ez, aktore pixuzkoen faltak
igual interpretazioa dantzan uzten duela. Kasu honetan nik nuke esango, benetan lan ona egiten dutela iruditzen zait. Eta, bueno, bada engantzaten zaituen pelikula bat, momentula friki xamarrak ere badituena, osea, ziurrenik asbestasek ez dituen horiek, ez? Asbesta azten da oso pelikula potolo izaten, oso gordin eta bukatzen du gordin eta potolo. Hemen sortzen dira bapatean momentu batzuk surrealista xamarrak, herriko apaiza edo parrokoa tarteko eta bar, baina, bueno, bukaeran pixuzko pelikula bat da, hor traileren ikusten genuen ez, referentzien artean Hitchcockekin ere konparatu dutela, suspensean erabat murgiltzen den pelikula bat da, eta asteburu honetan filminena iritsiko dena. Akaso batzuk ikusiko zenuten, ez zuen kriston bidea egin, baina inauteri ostean, zinetan, inauteri giroan, iaia, garai horretan, zinetan desente denbora zegontzen, eta bueno, egontzen aukera Euskal Herrian, bai Ipar eta bai Euskal Herrian ikusteko. Esango nuke Ipar Euskal Herrian kartelera luzeago egin zuela, pelikula frantsesa delako, eta horrek ere eragina duelako, baina orokorrean egontzen aukera. Pasaitza lapurtu beharko dizugu? Bai, eskatuko jaz, Bai, noski, hainbeste plataforma daude ezin direla denak eduki, baina, bueno. Egia esan, pelikulei dagokionez eta segun eta zezine mota gustatzen zaizun, filmin eretzat askoz plataforma hobea da. Telesaiekin gero badago, hori, ze telesail ikusi nahi duzun plataforma edo beste behar duzula eta... Bai, askoz mainstreamagoak dira, dibidez Netflix edo HBO. Bai, dudaria be, baina, bueno, bakoitzak eskaintzen dizuna. Eta niri filminek eskaintzen dizkit bereziki pelikulak. Egon da igual telesaien bat filminen ikusi dudana, garaiko telesaioiek, Doktoren Alaska diez filminek erosi zuen, baina orokorrean pelikuletarako kriston plataforma iruditzen zait, eta hortxe nire proposamena. Hoxek proposamenak entzuleok segituan eguerdik 12 izango ditugu, baina oraindik zuekin minutu batzuk egiteko aukera izango dugu. Oiuri, beroa? Beroa, orain irakurri dute albistea, behin betiko erregistroen zain, badirudi, inoiz izan den hilabeterik beroena izango dela ekaina, Euskal Herrian, historian. Hilabeterik beroena, eta bero boladak ez duela atxedenik emango gutxienez asteazkenera arte. Horixe ari nintzen irakurtzen ez, lehen aipatu dugu abisu horia dagoela hainbat lekutan, Nafarroako herriberan alerta laranjak indarrean jarraitzen du, ni egiten naiz bildurtu, gai honekin. Gaina beti dago norbait esaten didana, bero iristen denean, beti dago norbait esaten didana, hemendik aurrerako egunik hotzena izango dago, udararik freskoena bizitzen ari zara. Hemendik aurrera, geroz eta bero gehiago, eta esaten dut, eta zer egingo dut nik pertsona honekin, zer egingo dut beroarekin, baina zer egingo dut hau esaten didan pertsonarekin. Baita ere, zer nik aitortzen dizut beroarekin, sufritu egiten dudala, baina gero bakizu zer gertatzen zaidan, ikusten ditudala, adibidez Donostiako Kontxako argazkiak, eta jendez gainezka dago, normala den bezala, eta horrekin ere sufritu egiten dut, jende akumulazioarekin, orduan, ez da giro, nire barnean oraintxe bertan eguraldi honekin. Beroa dator, bai, batez ere, barnealdean, Ebro ardatzaren inguruan ero 36 gradukoak, baina uste dut orokorrean lurraldearen barnekaldetan 35 graduko temperaturak, kostaldean zertxo baite epelago izango dira, 32 gradu, 29-32 gradu inguru horretan, beraz, norberak ikustala, baina gaur Euskal Herria oso antzear 29 eta 36 gradu bitartean izango dira temperaturak. Gero kontu izaten da hori, zenbat irauten duen temperatura maksimo edo gehieneko hori. Ez dela piko bat ordu batean ematen dena, baizik eta 8 ordutan zehar, 2 graduko dantza horretan, 34-36ko dantza horretan balin badabil temperatura, jasangaitz xamar egiten dela. Gauetan bereziki, baita ere gertatzen. Oraintxe Tolosan esaterako 33 gradutara gaude, baina 33 gradutara jarraituko dugu, arratsaldeko 6ak bitarte, tartean 34 gradutan 3 ordu egingo ditu. Ordu batak, ordu biak eta 3ak. Gauean, freskatu egingo du. Ene bada. Gaueko 12etarako 23 gradu. Eta gauean zer, 18ra jetxiko da. Sikiera 18 behintzat. Eta biharko oraindik minimak pixkat bajuago, horrek esan nahi du etxeak zertxo bait freskatuko direla gehiago, baina egunean zehar, maksimoa
gradu bat gehiago izango da. Hainbat inguruetan, bestetan berdintxu, baina bai, Gipuzkoa barnekaldean esaterako edo Arabako lautadan gradu bat gehiago markatzen du. Biharko 35, 36, 37 ere iritsi daiteke termometroa punturen batean. Beraz, kontu zibili mesedez. Bai, hori da, ez dugu alarmismoan erori nahi, ez gara honen ez dakit, jatorri edo ez jatorri zientifikotan murgilduko, baina egia da, beroak kalte egiten duela, beroak hilere egiten duela, batez ere gaixotasun giroan, atzo Bartzelonan garbiketa enpresako pertsona bat hile egin zen. Bai, beraz, neurrian hartu, atxeden guneak ere bilatu, leku freskoagoak, hidratatu ondo, ur botila buruti bera bota garba duzu eta kaletik blai eginda joan, ez zazuen lotxarik izan. Zori izaten da, horre lotxa eta hartu iturri azpian sartu burua eta freskatu ondo eta bestela, badakizue, ibaiak beti freskoago itxasua baino. Itxasua epel dago, itxasuak ez asko freskatzen oraintxe. Imanol González Gurrutxaga agurtu egingo dugu, eta bide batez nola dauzkagu gure 1000. Saioaren bideoak, Imanol, ja publikatze, ezta? Gaur bertan zalai publikatuko dugu? Bai, noski. Bai, entzuleok, jarraitu sareetan. Zein da zure highlight guztoko nahi, Imanol? Ui. Badakit zer esan behar du. Nik ere badakit. Gure lagun batek aulki bat puskatu zuenekoa. Baita, baina hori... Hori ikusten da bideoetan. Nik hori enekien. Baina, nire laguna danez, kendu indet, momentu hori. Zein izan zen, jakinetik? Iker Gozategi. Epa, maite dugu Iker Gozategi. Baina nik esango nuke, Arsuaga urrutitik agertu zen momentu hori, eta oinez etorri zala gure gana. Inengo presari gabe. Nik uste hori izan zala highlight importantenetako. Joan Inazio Artxogari mendi besarkada bat. Imanol, datorren astera arte. Agur. Junior Romateti barguren udara ostera arte. Saio bukatzen dugu, datorren astera arte ez zerari naiz. Imanol hemen jarraituko du ikusten, beste hainbat gauza egiteko baditugu, hasiko gara podcastak sortzen eta sortzen ere datorren denboraldirako, hasiko gara film laburrak egiten. Imanolen film labur berrian noiz ikusial izango da, urte bukarerako? Urren urtean. Presi gabe, bazpare. Presi gabe. Junior Romatet, udara ona pasa, joango gara bisitan erranteri ingurura, gauzak beti gazatzen dira gauzak bertan. Agertu beharko ez dute handikan, badaukagu jatetxearen bat orendik probatzeko. Egia da, gaur? Oiuri gaur? Bai, orduaren arabera. Gaur? Afaltzeko? Bai. Afaltzeko, bazkaltzeko pentsatzen nuen. Nik bazkaltzeko zindet? Bale, afaltzera joango gara. Nik afaltzeko zindet. Nik kauna letxe. Bueno, adostuko dugu. Nik jende honekin ezin dut entzuleok. Jende honekin ezin dut. Baina bagoaz, bihar gehiago hemen, azken kilometroetan murgildu da aurtengo bigarren kafea, uztailaren 4 bitartean ariko gara oraindik zuekin kafea, edo frapea hartzen, igual bigarren frape giroan murgildu behar dugu urrengo egunetan, eta ondoren turrean murgilduko gara hemen Julen Goikoetxea, eta bilok besteen bat lankide eta kolaboratzaileekin batera. Gorde ondo iskutatu berotik freskatu zaindu, eta bihar hemen ikusiko dugu elkar goizeko 10:05. Aio, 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 aio. Keep calm and bigarren kafea.